Gaur egun daukagun mundua, iragan munduen emaitza dela, ezta, iraganean egon diren botere harremanen eta batez be, botere harreman horiek borrokatzeko izan diren borroken arrakastaren araberakoa, ez. Orduan nik uste dut, iraganerako begirada horrek laguntzen duela ulertzen, gaur egun daukagun mundua edo gaur egun gure bizitzak nola antolatu dituzten, ez. Nik uste dut memoriarena igual ez dugula bakarrik ulertu behar denboraren koordenada horretan, ezta? Memoriarena ulertzen dugu isilekoa esatea, ez? Edo eskutukoa argitara ateratzearekin, ez? Edo bazterrekoa zentruan ipintzearekin, ez? Nik horrekin lotzen dut memoriarena, ezta? Eta gainera ez bakarrik ataratzea biolentzia hori, baizik eta garai bakoitzean, leku bakoitzean edo sujetu bakoitzak ere biolentzia horiekin, hau da, ez? Emakumeek zer egin duten hori be ataratzea, ez? Eta nik uste dut horrek lotura duela egiarekin, hori bera batzutan erreperatzaia izan aldala eta hori ere badela justizia eraikitzeko pausu bat, ez? Justizia igual ez dugulako ulertzen egun batean norbaitek, ez? Eman dezaken zerbait, baizik eta prozesu bat askotariko aktoreak daudenak, ez da? Ni sinisten dizut guk egin genuen ekimena berez oso gauza simplean oinarritzen dela, ez da? Baina kontua hori da, ez? Horren gauza simplea dela ez dagoela, justu hori da ez dagoena gure gizartan, ez da? Gauza simplea esan eta da, nolabait, beraien bizitzan zehar biolentzia bizi izan duten emakume ezberdinei hitza ematea. Eta behira ze gauza simple, eta precisamente hori da ez daukaguna gure gizartean, ez? Hori da asunto, ez da, hitza hartzeak du lotura hitza hartzeko dugun baldintzekin. Eta hitza hartzeko ditugun baldintzak lotura du entzunak izateko dugun, ze baldintza dauden, nola entzungo gaituzten ala ez, eta nola entzungo gaituzten, ez? Orduan, nik sinisten dizut ekimena guzti hori mugitzeko beharra zegoela sentitzen genuen, eta horretan oinarritu zen azken finean, ez? Hor niretzat adiez oso importantea da, emakume horiei ez gieniela eskatu kontatzeko edo testimonio emateko biolentatuak izan ziren une horren inguruan, ez. Gu proposatu genien hitza libre. Beraien bizitzako uneren batean, behin, ala sarritan, ala etengabean, gertaitu izan zaien horren inguruan, nahi zuten aipatzeko. Gogoeta bat, salaketa bat, kritika bat, nahi zuten formatuan eta nahi zutena, ez. Gero egia da saiatu ginela, ez edin izan egun bateko ekimen bat, baizik eta prozesu bat, saiatu ginen emakume horiek beraien artean ezagutzea, zaintzea, oza da prozesu bat izatea eta prozesu hori zaintzea, lekua, guretzat garrantzitsua edo esanguratsua zen lekua aukeratzen saiatu ginen, ezta? Gure momentu horretako kezka zen Euskal Gatazka deitu izan zaion horretan biolentzia politikoaren altzora, biolentzia politikoarekin gurutzatuz batera, inkluso elkar sostengatuz, biolentzia matxistak eman izan direla, ez? Eta horiek ez zirela ikusgarriak, ez? Zirela ikusgarritasunik ez zutela, ez? Baina horrekin batera iruditzen zitzaigun biolentzia politikoarekin batera emandako biolentzia matxistak lotu bargen dituela beste biolentzia matxistekin, ez? Orduan, iruditzen zitzaigun askotarikoak diren biolentzia horiek eta askotarikoak diren testuinguru horiek batera ipintzean beraien izaera estruktural hori agerian utziko genuela, ez? Eta karo, gure gogoeta apur bat horti doa, ez? Iruditzen zaigu momentu honetako Euskal Herriko bakera ikuntza prozesu hori aukera bat dala emakumeontzako. Aukera bat dala justizia prozesuak edo demokrazia prozesuak
abiatzeko, ez? Eta horretan oso importantea dela emakumeen kontrako estrukturala den biolentzia horren espresio guztiak lantzea, ez? Beitu, alde batetik, badakigu alderdi politiko batzuetan, biolentzia politikoa, biolentzia matxistekin, nolabait elkartzea, deserosotasuna eta eragin zuela, ez? Iruditzen zitzaila zela nahastea, zerikusirik ez zuten gauzak nahastea. Naiz eta gerora horren inguruan badirudien gogoeta bat egin dela, ez? Ordan horrek asko bete gintuen, funtsean hori zelako helburuetako bat, ez? Baina gero beste maila batean, unkitu emakumeak, 7 emakume horiek gurekin konpartitu zituzten gauzak, ez? Lehen esan dudanagatik, ez? Sarri beti eskatzen zaigu testimonioa, ez? Eta kokatzen zaigu biktimaren leku horretan, baina, karo, emakume horiek, argerian utzi zuten, egin duten gogo eta guztia, eta zer duten proposatzeko, zer duten aportatzeko, ez? Eta hor, izugarrizko ekarpena egin zutela iruditu zitzaidan, ez?